geure ezaugarriak ditugu, gure xedeak, beste herriekiko ezberdinak, eta horregaitik beharrezkoa da euskal ahots bat egotea, hemen eta hemekoentzako egindako euskal programa batekin, ahots berjabe, independiente bat, ahots demokrata, ahots orekatua, euskal agenda, guk sortu genduan ideia hori, euskal agenda, euskal alderdi jeltzaleak sortu ban ideia hori, orain danak euren ganatu dabe. Bueno, ba, euskal agenda kontutan hartu daiten, euskal alderdi jeltzalea espadago inok ez ditu euskadirekin lotutako gaiak bideratuko.